Litekeena da aurten bertan hastea San Martineko etxebizitzak egiten. 306 izango dira guztira. Hauetatik 196 babes ofizialekoak. Oñatiko eraikuntza enpresek egingo dituzte. Aretxabaletako udalak 2002an egindako azken osoko bilkuran, abenduaren 23koan alegia, Bibe sektoreko plan partzialaren aurrerapena onartu zuen. Honek esan nahi du, udalak herrian 345 etxebizitzako auzunea eraikitzeko duen asmoa gauzatze bidean doala. Pedro Ignacio Barrutia kalean Orubea gertatuko dute etxebizitzak egiteko. Guztira 54 egingo dira, guztiak babes ofizialekoak, eta azaroaren 10ean zozkatuko dira etxebizitzok. Zozketan parte hartuko duten gehienak Aramoiokoak dira, gainerakoak berriz Eskoriatza, Aretxabaleta eta Arrasatekoak dira, batik bat. Hoi urtetik haratagoko planak, ordun asko garatu zen etxebizitza berriena, eta momentu bat egon zen, Arrasaten etzegoela lurrik promozio berriak egiteko, eta mugimendu bat egon zen, inguru garai haietan, inguruko herrietara trasladatu zen Arrasateko jende kopuru bat. Eta ja, hainbat gunek erabaki zian udaletxeak berriak, etxebizitza berriak egiteko, asetzeko eskari hori, bazegoena, zeren kanpora joaten zen jendea, etxebizitza bila. Zergatikan zegoen behar hori, nik uste gai arrazoi nagusiena dela, gaur egun etxebizitza bakoitzean bizi garen personak lehen baino askoz ez gutxiago garela, orokorrian. Orduan, horretarako planak egin zituen hainbat esparru jarri. Eta esparru horiek zian, precisamente hori, industri gune erdialdean zeudenak eta ja batzuk gainbera zetoztelako. Beste batzuk arazoak sortzen zituztelako inguruko etxebizitzekin elkar bizitza hori eraman ahal izateko. Eraispelan guztiak amaitutakoan, hilabete eta erdiren bueltan, Gelmako eraikin adierazgarriena bakarrik geldituko da Mahalako zonalde horretan. Gainerako guztian etxebizitzak egingo dituzte. Urte luzez Aretxabaletako erdialdean egonda beroa enpresa. Orain ordea, etxebizitzak egingo dituzte lurzoru horretan. Orduan, hor etorri zian garapen berriak inguru hurbil horretan, eta beti ere promozioak, esaten duen, ja ingurumen ikuspegitikan sartuaz densidadearen kontua. Momentu bat egon zen nolabait etxebizitza bajuak eta oso zabala eta herri eta hori konturatu ginen baigu eta bai leku guztietan hori guztiz ingurumenaren aurkakoa zerbait zala eta altura berreskuratu behar zala, altura, trinkotasuna, herri dotore batekin, baino trinkoa azkenian zerbitzuak eta inguruan gertu izateko eta ez okupatzeko natura, gure inguruko natura ez okupatzeko, ezta? Bueno, guzti horrekin nik uste lortu dala Alde Zaharraren inguruan sare bat, etxebizitza berriena, eta asetu dala bere garaian, garai bakoitzean egondan eskari hori. Barientetik Alde Zaharrera, zan dana ziren lurzoru partikularrak, zan ezebez. Eta orduan hor poliki-poliki, hor izan die unidade desberdinak eta unidade bakoitzak itxen zeben etxiak eta etxiak itxeko alagatzen zeben urbanizatzeko zati bat, ez? Eta orduan Aierratik azitza, Aierra, gero Sagasti eta Olaran Olaraneko terrenuak ziren partikularrak eta joan die ora irabazten urtiekin. Oin dela 20 urte dela izan zen aktuazio haundixena, oin dela 20 urte, baina ez da gelditzu zela eta azkenengo interbentzioa izan da rotonda ikitxia, lehenengo Sagastiko rotonda, azpiko rotonda, eta gero beran saihesbidean bertan beste rotonda txikixak hori aldundiekin zeban. Eta azken rotonda bi hauekin
ja lortu da zirkulazioa oso asko desbidatzia eta asko kentzia barrutik. Hasita zegoen irisgarritasuna, hasita zegoen oinezko bihurtzea esparruak, eta nik uste hori edatzen hasita zegoela eta bazetorrela, ikuste genuela, baina ja azkenengo urteetan gero eta egunerokotasun handiagoa dauka. Baina bai ezautu dut antzuela, herri lineala eta zirkulazio guztia bi norabideko zirkulazioa erditzik. Eta autobusak eta kamioiak eta dana herri erditzik, ez? Hori ezautu dut. Azkenean hemen izan den transformazioa handixena da, zirkulazio hori duplikatzia, bikoiztia, eta orduan ja badaukagu herri barruan aurretik izan saihesbidea hori bai, baina herri barruko zirkulazioa hortik jarraitzen zen. Orduan nik ezautu dut zela hori bikoiztu den eta Sagasti auzoko bidia, errepidea, kalia, bi norabideko zirkulazioa horri izan da, erdikua pasau zen norabide bakarra izatera. Eta azkenengo urtetan ikusten ari naiz, gero eta peatonalizazio handixa badagoela, jendeak oso ondo onartu da gero eta kotxe gutxi hau ikustia herrixan. Hori azkenean transformazio oso handixa hori da. Leheno aparkalekua zen gauza bat, gaur da, umeen jolaserako une bat, da egoteko une bat, oterraza bat jartzeko, Zerkaustetaren kalian bezala, edo beste leku batzutan. Eta hori, nik uste badala hobekuntza bat. Eta kotxeak gehiago daude orduan baino ez dira hainbeste sartzen leku horietara, alternatiba topatzen dituzte, eta mesede. Eraikuntzako greba dela eta lanak geldirik dauden arren aurrera doaz Biteriko eta Laubideko lurrazpiko aparkalekuetako proiektuak. Eta aparkaleku horietan guztira 598 plaza egongo dira erabilgarri. Horietatik 150 txandakakoak izango dira, hau da, Arrasatera datorren edozeinek behar duen denborrerako eta egokitzen zaion presioan erabiltzeko plazak dira. Gainerako 458ak lagapen erregimenean jarriko ditu udalak. Erregimen horren bitartez, interesatuek aparkaleku plaza horiek erosiko dituzte eta 50 urtez erabiltzeko aukera izango dute. Pentsatu daudela erdigunean, bai Biteri eta bai Laubide, eta Alde Zaharrak aparkaleku oso gutxi dituela. Orduan, alternatiba moduan bertakoentzat bere aparkaleku lurrazpian eukitzekoa, azkenian egoilarrentzat zerbitzua da. Bestela, aigea, nolabait kalitatea gutxitzen erdialdean, geto bihurtzen, eta hori da kontrako joera egin behar dana. Zeren hori ikusi da beste leku batzutan, hori egin dela, eta azkenian ze emaitza daude. Alde Zaharrak, utzak, guztiz alperri galduta, eta hori da egin behar ez dana. Alde Zaharrak hemen oso hor bai suerte handixa daukagula, eta Alde Zaharra oso zainduta dago. Etxe zahar dauken Alde Zaharrian, Alde Zaharreko propietaixuak asko zaintzen dabe etxia, eta esango nuke hemen ziur nago hortan rekord bat dala, hemen etxe bat bakarrik dago Alde Zaharrian geizki zainduta, bat bakarrik, eta da, ez da jabiak kanpuan bizi dielako, eta ez dotzela importatea gehiagi ez dotze emoten, euren etxiai, baina beste danak, etxe guztiak, Alde Zaharreko etxe guztiak oso ondo zainduta dare, oso ondo berregoikituta, eta hori nik ziur nago errekorra dela. Ez da bape normala hori lortzia Alde Zahar baten, ez da bape normala. Azkenengo urtetan ikusten da, egon diala olako politikak, nik uste asko lagundu duela, IT-en kontu honek, EIT euskeraz, eraikinen inspekzio tekniko hori, eta nik uste horrek asko lagundu duela rehabilitazioan, eta nik uste hori inoiz galdu ez, ikuspegi hori inoiz ez dela galdu behar, zeren
hor daukagu herri bat eraikia, eta eraikita dagoen bitartean mantentzea eta erabiltzea oso garrantzitsua da. Bestela, handitzen jarraitu eta ustutzen. Daukagu sensazioa, herrisa oso bukatuta dagoela, bentsate arlo askotan. Antzuola Errekarriko plaza azpitik igaro izan da orain arte eta horrek eurite garaian uholdeak eragiteko arriskua zekarren. Honi aurre egiteko Erreka plazako zati batzutan bistaratu egingo dute eta plazako etxeen ostean gainezkabide bat eraiki ere bai. Gainezkabideko lanak oso aurreratuta daude eta azaroan amaitzea espero dute. Ondoren plazako lanik potolonen txanda izango da eta hauek urte amaierarako bukatzea espero da. Urbanizazio lanak egitea geratuko da orduan, dena den arduradunen aurrikuspenen arabera 2007ko martxorako lan guztiak amaituta egotea espero da. Garai bateko asmoetatik gaurko proiektura hainbat aldaketa egin dira bideratze planotan. Hasiera baten adibidez, Eusko Jaurlaritzak plazako zatia guztiz bistaratzeko asmoa zuen. Horrek Antzuola herriko plaza gabe utziko zuelarik eta baita Mairuaren alardea ospatzeko leku gabe ere. Baina udalak eskaera berezi egin zuen denez bistaratzeko eta azkenean onartu egin zen eskaera hori. Esan zen oso eztabaidatu da, urtetan zero blokeauta tema, urtetan, isa 20 urtean tema blokeauta. Batzuk esate zeben, azken, dana izan biazala Erreka plazan, zabalik, lehen bezala, eta plaza beste leku baten lortzia. Beste soluzioa bat zen, Erreka zabalik etxian atzekaldetan, atzekaldiak zabaldu eta han errekia eta plaza eta bautalaga, eta azkenian lortu zen, erdibideko irtenbide horrekin oso irtenbide egokisa azkenian. Mugikortasun vertikala hori da garrantzitsuena, zeren ikusten da, auzo batzuk alturan dauden heinean komunikazioa, bailaran beko partean kokatuta dauden guneekin, da hori dira zentroguneak izan litezkenak eta jarduera gehienak hor daude kokatuta, ekipamenduak ere bai, orduan, horretara jaisteko zailtasun horrek, egite zituen oso zailagoak eta arriskua egon zitekeen geto bihurtzeko arrisku hori hor egon da. Irisgarria espada eta kotxeak zailtasuna balima dauzka, nolabait hori traba bat izango zen, orduan. Igogailuak da irtenbide naturalena. Lehenengoa izan zen, oindala 10 urte, Ferixalekukoa, eta gero horretorri dira, Bizkaia etorbidea, oain Erguinekoa, Galiziakoa ere prestatzen nahi gara. Nik uste horrek hartu du laia indarra, eta gerora auzoak gero eta irisgarriagoak egiteko bide hori hartuta dagoela. Makinek Gasparreko garajea eta Sagarpe gastronomia elkarteko parra botatzen zituzteneko unea da irudietakoa. Irala kalea urbanizatzeko eman beharreko lehen pausoa izan da hau, eta kaleko lurra altxatzea izango da hurrengoa. Claro, nik asko ezautzen dut Bergara, ezta? Eta orduan ikusi dut hori oso nik ikusi han jaiota eta han ibilitza, ikusi neban hori, zona hori, oin Irala dana, zero pribatua, eta kale normal bat, oso kale interes pareko kale bat, eta zela udalak jarritzako irizpidekin eta danon esfortzuakin, azkenian sezinuak lagapenak lortuta, zero aldatu dan kalia, ez da? Batetik, Domingo Irala kaleari azalerako tratamendua egitea nahi dute. Hau da, zoru guztia txukuntzea. Txukuntze hori luzeran kale osoari aplikatuko zaio. Zabaleran etxe berrienetatik hasi eta zaharragoeteraino. Tartean beraz, espaloiak, errepidea eta gaur egun erabilera jakinik ez duen lurzati hartuko ditu. Lurzati horietako batzuk baina ez dira udalarenak, pribatuak baizik. Hala ere, jabeekin tratuan ari da udala horiek eskuratzeko. Dagoeneko ia guztiak udalaren esku baitaude. Proiektuaren bigarren xedea hainbat etxeren fatxadak txukuntzea da. Barrenkaleko zenbaki bakoitiek irudiotan duzuen etxeek Domingo Irala kalera duteatzeko fatxada. Batzuk egoera kaskarrean daude eta horiek dira zuzen ere egokituko dituztenak.
eta azkenean guk Bergararrok ipini dugu bulebar izena, Irala kalia da, baina azkenean bulebar izena ipini dugu, eta ondo jarritxa dago, alako kale alde zarre onduan dagoen kale zabal bat, Donostian bezala bulebar deitzia oso normala da eta ondo ipinitza dago izen hori. Hori da beste alor bat baita ere hirigintzarekin lotu behar dana, ezta? Beharrak, hiritarrok beharrak handitzen joan dira, bere garaian askoz ez mugatuagoa zegoen, ekipamenduak, kultura, kirola eta bar, pixkana joan ziren edatzen. Pixkat hor badaukagu defizit bat, umendako jolasak eta pentsatzen dut hor defizit badagoela, badago asmoa hori aztertzeko, eta inkluso aurten partida bat oso batzuk bai daela, hortan hobetzeko bada dela. Aztertzen dago, baina bestaldetik nik uste dut beste azkenengo urtetan bi ekipamentu lortu diela oso garrantzitsuak tema honetan, eta izan da bat eskolako patixua estaltzia, eta beste ekipamentu oso garrantzitsua eta izan zen oso pionero antzolan eta arrakasta handikoa da urparkia. Urparke publiko izatea, doaineko sarrerakin, azkenean parke publiko moduan, eta hemen izan ginen pioneroak hortan, eta ikusi du gainera oso satisfazioa handiz, beste herri batzutan idea hori hartu da bela. Oinala, hilabete pasatxo zabaldu zian Urruinen parke hau zabaldu zen hemen San Lorenzo auzuan? Bai, nik uste dala alor bat, azkenengo urtetan asko aurreratu dana. Leheno jolas parkeak dana berdina zian. Eta basan bat eta besti errepikatu. Hasi izan lehenengo mugimendua izan zen estaltzearena. Estaltzea, bai, ikusten dugu, herri guztietan olako operazioak garatu izan diela, Arrasaten ere bai, baina beste lekuetan ere bai. Gero etorri da, jolas parke horietako elementuak berriak txertatzea, dragoiarena, gauza berriak txertatzen joatea, leku batetik bestera ezberdinak izan ditezen, bai Txaropena plazan, beste mota batekoa, pixka bat abentura komila artean motako parke batzuk, diferenteak, betiko hietatik. Azkeneko urtetan adibidez, jolas parkeetan, jolas parke ezberdinak sortu dien herri ezberdinetan, eta inkluso azkeneko urtetan esfortzu bat eginda eta saiakera bat eginda jolas parke horrek ezberdinak izateko, bereziak izateko, jolas alik eta aberatsuak eskaintzeko, nahiz eta ondiokan danetan patroi berdinak topo balditzugun, ez? Bai, nahi duguna da pixkatasun arketa hortik aratago joatea. Konfinamentua bukatu zanean, bapatean danak gure aur guztiak jolas parke gozez joan dira. Baina igual, begiratu behar dugu atzera eta jolas parkeak itxita egondien horretan, berreskuratu dituzten espazio horrek, igual horretan jarri balioa, ez? Zergaitzik mugatu behar ditugu jolas parke eta zergaitzik mugatu behar du jolasa gune espezifiko hietara, zergaitik ez zabaldu herri guztira, zergaitik ez ahalbidetu jolasa herriko espazio ezberdinetan, ez bakarrik horietan. Lehen jolas parkeak ez zienean existitzen, jolasa zabaltzen herri guztian. Posible da hori egitea, beldiro lotuko dugu beldurrakin, ez? Sortzen baditugu herriak non aurrak seguru egongo dien eta gurasoak seguru egongo dien eta gurasoak ez dituzten aurrak kotxetan sartu behar beraien ikastetxe eskoletara eramateko. Igual lortuko dugu bestelako herri eredu bat eta jolasteko aproposa eta aurrentzako aproposa eta aurra beti metafora bezala erabilita, ez? Metafora moduan, jendarteko
kolektibo hori zaurgarriena zentralitatean jartzeko, ez? Honek batez be, gisa da erantzuten zala herri eredu bate edo garatzen gabitzen herri eredua bada, batez be interes produktibotan oinarrituta dauden herri eredu bat, zeinek erantzuten dutzen, bereziki, Tonutxik esaten den moduan, heldu horri, gizon, txuri, 40 urte eta kotxedun pertsona horri eta bere beharrei, ez? Gehiago diela hori ikuspegi askoz produktibo batetik, erreproduktibotik baino. Egia da, bai, azkenengo urtietan badauela joera bat, oinezkoentzako berriz guneak berreskuratzekoak herrixetan. Hemen bertan ez, ikusi geike, kale hau lehen kotxiek hartutako kale bat zen, eta gaur egun oinezkoek daukogu lehentasuna. Elgetako erdialdeko kale nagusia da San Roke. Udalak erabaki du zirkulazio arau berriak jartzea kale horretan. Ibilgailuen gehienezko abiadura 20 km/h izan beharko da aurrerantzean kale horretan. Ibilgailuak aparkatzeko seinales edo markaz adierazitako lekuak erabili beharko dituzte gidariek. Kontua da, elgetarrek kale hori erabili ahal izango dutela, jolasteko eta kirola egiteko. Egisa da, konfinamentu osteko honetan, indartuak edo gehien erabiliak izan dien espazioetako bat badiela natur espazioak, ez? Hemen arrasaten bertan, Monterronek eduki dauen erabilera, eskualdean bai gainerako herrixetan, eta horrek be erakusten dau, zela kanpora irtetzen garen momentu horretan, eta hor itxita egon ostian, naturarekiko harremanak be zenbat laguntzen duzkun, ez? Bai, guk hobeto sentitzen, aurrak beraien artean harremantzen, eta hortik guztoko jakun be balioan jartzea natur espazio horreik elkargune moduan, egunerokotasuneko jolaserako espazio moduan, eta ia jarraitzen dugun erabiltzen. Eta hortaz gain, naturguneez gain be, nik uste dut kaliak eurak be bai, etxepeiak askoz be gehiago erabiltzen hasi garela, batez be, deseskalada horretan. Guretako jolasa da aurrak dauken modua ikasteko, eraikitzeko, berein izara eraikitzeko, ez? Jolas librea eta espontaneo esaten dana. Gero eta gutxeo bideratu, jolas modu batera, baizik eta utzi libre jolasteko, esploratzeko, ikertzeko, eta horregatik ez naturguneak adibidez die oso aproposak garatzeko aurra bere jolasaren bitartez garatzeko, ez? Eraikitzeko. Eta zergatik ez baliatu hori. Ez bideratu jolas modota batzutara, ez bideratu txirrista batera, baizik eta utzi herria, esploratzeko, ikertzeko, naturaz gozatzeko aukera eskaini aurrei. Buelta pixat atzera, eta zergatik ez berreskuratu plazak, berreskuratu herriko guneak jolaseako. Jolaseako aurrak egongo dien espazio horrek seguruak izango die guztientzako eta proposak izango die seguru bizitzeko, ez? Pixka bat, herri bakoitza gabiltzala bakoitza bere aldetik. Oindala, 30 urte, mankomunidadean bazegoen lurralde antolaketako zerbitzu bat, eta han biltzen ginen herri guztietako teknikariok, eta bat bestearekiko zer genbiltzan bagenekien. Eta, konpartitze genuen, eta trasladatzen udal bakoitzera besteen asmoak ere, eta pixka bat norabideak, gero, udal bakoitza autonomoa zen, eta bere erabakiak hartzen zituen, baino bazegoen norabide bateratu bat. Hori galdu eginda, 20 urtetikan ona, pixkana galtzen joan da, eta nik uste azkenengo 10 urtetan ez dauela olako ikuspegi orokor bat, agian erronka bat berreskuratzea hori, eta hor elkarlan bat bailara mailan egiteko moduko zerbait izan litekela.